Ongi etorri berriz ere, Ikerlari podcastera. UEUk sortu duen txoko honen bigarren saiora. Gure asmoa, ikertzaile gazte euskaldunei ahotsa eman, eta beraien iritziak jaso, eta beraien kezketaz, eta hitz egitea da. Ni Unai Lertxundi naiz, Iker gaztea, eta Nerori ere harrituta maldimanago podcast honen gidaria. Saio honetan, ikertzaile gazte euskaldunekin, euskeraz ikertzeaz hitz egingo dugu, ezta? Ba, gaurko gaia izango da, ikerketa eta euskeraren inguruko ikamikak lantzea. Orduan, lehenik eta bain, gure gonbidatuak eta aurkeztuko ditut, alde batean Naia Laka Arrizubieta, ipistarra, ikusentzunezko komunikazioan graduatua, gizarte komunikazio masterra eta euskeraren jabekuntza kudeaketa eta hizkuntza praktikak 21. mendean izeneko berezko titulua burutzen ari da EHUn, 2021-eko ikergazten parte hartu zuen, IKAT-en internet bidezko plataformen, sare sozialen eta telebistaren erabilera eta kontsumoa euskal nerabeen artean lanarekin. Gainera, 2022-an UEU-ren 50. urteurreneko UEU festan ere parte hartu zenuen. Ongi etorri. Eskerrik asko. Bere ondoan, Miren Aldasoro Lezea, altxasuarra, biologiako gradua ikasi zuen UPV-en, eta biodibertsitate funtzionamentu eta ekosistemen gestioan masterra ikasi zuen gero unibertsitate berean. Ingurumen hezkuntzen eta bigarren hezkuntzen irakasle ibili da, eta 2021-an hasi zenuen doktoretza, jokabide eta evoluzio ekologikoen sailean, ferra saguzarraren ekologia trofikoa eta izurriten kontrola teknika molekularren bitartez izeneko proiektuan. Pasaren urteko txiotesian parte hartu zenuen, eta baita urtengo ikergazten kongresuan ere. Ongi etorri, zuri ere. Eta azkenik, Jone Amoategi hau Lestiarte, Eibartarra, bioteknologian graduatua, barkatu, biologia molekularra eta biodemikuntzan egin zuen masterra, eta une hontan arlo berean zabiltza doktoretza tesia egiten. Ikergazte kongresuko aurkezpen honenaren saria lortu zenuen zientziak eta naturzientziak aloa horrean, zorionak. Eskerrik asko. Mintzeko kolesterola, bakteriotoksinen aspaldiko laguna lanarekin. UEUko bazkideare bazara, eta ongi etorri zuri ere. Eskerrik asko. Bai, ba, esan bezala, gaurkoan euskeraren gaia zertuko dugu, zemu zaudete, ondo, prez, urduri. Piskat, bai. Bai, edo zer behar maldin badezu, produkzioa hortik handaukagu, orduan, edo zer behar maldin badukazu ere, beraiek arduretuko diala, espero dut. Osondo. Esan. Ongi eruitzen bat zaizu, gaiari ekingo diogu, bai, gaia bastante potoloa izango dela gaurkoan, baino, lehenik eta bai, nahiko nuke pixka bat gehiago sakondu zuengan, bai, eta orduan, repasotxo bat edo egiteko, bai, zergatikan erabaki zenuten zuen bidea hartzea, ikerketan, zurekin hasita, Naia? Ados. Bueno, ba, nire bilbidea nahiko partikularra dudala esan neikez, nik ikusentzun ikasi eta gero, hasi nintzen lanien, bueno, leku desberdinetan, eta gauza askotan egin eman lan, momentu baten gelditxu nintzen lanik barik, eta hasi nintzen pentsetan, ba, bueno, zerrengo toin momentu honetan, eta uste neman, ba, nire ikasketak garatu enbierne basela, eta orduan, ba, hasi nintzen begiratzen, haberse masterretan sartu al nintzen, eta ikerkenta mundue, ba, atentzino hie deitxu naben, eta ba, ikusin eman, ba, ikizarte komunikazioa masterra, dala ikerkuntzara bideratutako master ofizial bat EHUn, eta hor sartu nintzen, gaztelerazko master bat da, baina, bueno, sartu nintzen hor, eta hasi nintzen ba, ikerkuntza munduen pixkate ba, buru esartzen, eta bebai, ba, hori, zukaipatutako euskarazko berezko titulu horretan, ba, bueno, momentu honetanago, ba, bi masterretako ba, malak osatzen, eta orduan ba, ikerkuntzan ba, sartuten abilor, eta pixkat ezagutzen, oin dinoko nahiko barri jenaz mundu horretan, baina bueno, pixkanaka ezagutzen, sartu nintzen nien ikerkuntza mundu honetan, ez neukon idearik bez, nun sartzen nintzen, eta zelako lana eskatzen daben ikerketa munduek. Hori da. Zuk miren? Bueno, ba, nik esan dezagun, ba, graduan nengoenetik ja sartu nintzen pixka bat, orain jarraitzen dudan ikerketa taldean,
Eta, bueno, gauza batek bestera eraman induen bizka bat, ez? Gradua maierako lana haiekin egin nuen, gero masterrean sartu nintzenean haiekin jarraitu nuen, eta beraiek ba, proposatu ziaten tesiakin jarraitzeak. Hala ere, ba, ez da erreixa izaten, o, ez da hainbide erreixa, eta lehenbiziko urtean beka eskatu nuenean ez nuen lortu, horretik atera nintzen, esan duzu bezala, ba, hezkuntzara eta bar. Mm-hmm. Eta hirugarren aldian lortu nuen beka, eta ja, bueno, horrekin ja sartu nintzen tesien, ez? Baina baizela, ba, atentzioa ditzen zian gauza bat, eta azkenean ba, aukera bat, ez? Kustatzen zaizkizun gaia jorratzeko, eta hortan lan egiteko. Hm. Nik uste dut, bueno, oso pertsona kuriosua naiz, jakimia handia dakar. Eta interesa gauzekiko. Eta orduan nik uste dut aukeratu nitzula zientziak horregatik, eta gero ba, graduan zehar Mirenek esan daben bezala basoaz praktikak egiten, sartzen zara laborategi baten, hasten zara horrez gradua maierako lana, eta konturatzen zara gustatzen zaizula. Eta hori, pues, jarraitzo sobrera, masterra, nire kasuan igual errezagoa izan da bidea, zen nik beka lortu neban hasieratik, eta zentzu hortan errezagoa izan da. Baina hori, ba, beti espero nebalako zerbait berria ikasteko aukera emango zidan zerbait egitea, eta hori, ba, etengabe ezagutu ez dakit. Eta uste dut ikerkuntzak hori emoten digula, horregatik. Esan bezala, hori, gaurko gaia da, euskera, baina hau ikertzaile gazteen eta inguruan eta izan da, ikerketara eta bideratu baino. Lehenik eta bain jakineko nuke, zuek egunerokotasunean euskeraz bizi zeaten, familian, lagun artean? Bai, bai, guztiz. Azkenen espazter moduko herri txiki baten bizina sondinoko eta gune horretan, eskualde horretan euskaraz bizi gara. Gaztiok gehienak, nik uste gainera euskal herri jendala armaz gune oso potenti eta bueno, suerti edukot bertan bizitzi eta bai, egunerokotasun osue euskaraz etxen dut. Zuek ere antzeko? Bueno, nire kasua igual pixkat bestelakoa da, ze, bueno, Altsasu ez da hain gune euskalduna. Familian tartekatzen dugu euskara eta gaztelera, eta, bueno, lagun artean ere, dakizuen bezala, ba, ohitura kontuak asko eragiten du ez, eta batzuekin euskara utxien egiten dudan arren, ba, beste batzuekin ez, eta, bueno, ba, hor, tartean bizi naiz nire euskararen... Eta zoio, ne? Eibarren antzerako esango neuke nik suertia dakatze familian talagunekin euskara zeitzen dugu, baina hiri bezala errealitatea badakit ez dela hori. Eta badago arnazgune konkretuak ez, baina zaila bada hori baina. Baina bai, gitze gora bera euskara bizi gara. Eta zurekin jarraituz ikerketara eta itzulita, ze hizkuntzatan ikertzen duzu, eta zergatik, ba, euskaraz maldin bada erabaki personal bat dalako, pentsatzen dut gazteleraz o inglesez maldin bada ez dala erabaki personal bat, baizik eta ba, o, inguruneak eta behartzen duen zerbait, zuk ze hizkuntzatan itzaiten duzu? Ikertzen duzu, barkatu. Egunerokotasuna, suertez euskaraz eitzen dut, gitxi gora bera, nire gertuko lankideak, nire zuzendariak eta barra euskaraz dakizelako, gero badago pertsonak ez dakitenak euskeraz, eta ordan beste hizkuntza batzutan. Baina hori, eguneroko lana, bai izan daiteke euskeraz, baina gero argitaratzera begira egiten dana, orokorrian ingelesez da. Zati txiki bat, esango gaunke dala euskeraz. Nire kasuan, berdina, osea, ikertaldean guztiok euskalduna gara, beraz, ikertaldearen egunerokotasuna euskeraz, euskera utxean izaten da, baina Jonek esan duen bezala, ba, gero ja ba, bai kongresuak direla, bai argitalpenak, bai eta irakurri behar dituzunean artikula bibliografia zerbait bairatu behar duzunean informazio gehiena ingeles ezago, orduan. Ba, bueno, ba, Joneren egoera berdean, ez? Egunerokotasuna euskeraz, baina gero ba, behartuta senditzen gara, ba, gure argitalpenak eta hortik kanpo ba ingelesez egitea. Bai, ze komunitate zientifikoa holan mundu mailan dago saretuta eta nunbaitzera iago nahi badozu ingelesez egin behar duzu. Bai, gure nire kasuen be bai, bueno, nire kasuen, bueno, master bat euskeraz da, bestie gazteleraz da.
Orduan, bueno, gazteleraz be asko ikertu dut, euskeraz be bai, suerti euki dut, kasu hortan be bai, nor ikerketa taldien egon itzenien, azkenen publikatzen genuen, euskeraz be publikatzen zen, baina gero beti gaztelera da ingelesera pasauta, orduan bai, azkenen beti amaitzen duzu. Euskeraz funtzionauta be, azkenen ba, bai, publikazioari begire, ba, beti itzultzen da. Igual etxen duzu ikerketa euskeraz, baina gero beti itzuli behar dugu, ba, beste, ba, mundura zabaltzeko ba, beti ingelesera edo gaztelerara. Baina oinarrizko ikerketa, lehenengo pausoak, euskeraz egiten zenitun? Bai, ikerketa taldia eskanein euskaldune dalako guztiz, eta ikerketa taldien euskeraz funtzionatzen dugu, euskarazko... Euskaratik abiatutako ikerkuntza lantzen dalako bebai, ze, bueno, lantzen dana da azkenen erabien ikusentzunezkoen kontsumoa, sare sozialen kontsumoa, eta gazte guzti horrek euskaldunek direz, eta euskaldunen lagin bat daukogu, orduan, euskaratik ikertzen da, baina bai, egize da gero publikatzera gorduen, ba, bueno, beti itzuli behar direzela lan horrek. Publikazioa euskeraz iten dezu eta bai. Inglesera itzuli edo inglesez publikatu? Ez, normalin euskeratik abiatute. Euskeraz egiten direz artikuluak eta lanak eta gero ba, itzuli egiten da. Ikerketa talde hori konkretuki kontutan hartute euskaldun edala eta euskara militantzi bat daukolako eta beti euskaratik abiatzeko autua indako ikerketa talde bat dalako. Bai, pozena goi entzute, iruak UPH-untza biltzate, agian horrek ere uste zu eraginik eta izan dezakela, edo ez, agian beste unibertsite bat edo batzutan ez dala inbesteraino, edo zenbateraino uste zu horrek eragin auki dezakela, miren, zuk adibidez? Bai, imaginatzen dut, bueno, zu, nire zaikuan sartuko zaitut biologo, bioteknologo bezala, Euskal Herri mailan bi aukera daude, EHU eta gero Nafarroako Unibertsitatea. Imaginatzen dut, Nafarroako Unibertsitateko egoera oso bestelakoa izango dela, ez? Oso horba izango dela askoz, ez dut esango gure ez denik militantzia, baina han zerbait euskaraz egin nahi baldin baduzu gare sendoagoa izan behar da autua, ez? Orduan imaginatzen dut, ba, behintzat gure aldetik zorte hori daukagula, ba, gure ingurunea euskalduna delako. Nik dana dela horre esango neuke taldian arabera. Zen ere taldia suertez, euskalduna da, baina onduan badauzkat beste talde batzuk, batez be zuzendariak ez dakien kasuetan hor normalian ez da aukerarik, nahiz eta zuk ero zure parekuekin euskera zein edo. Orduan EHU ez da arrazoia, bai, bueno, ulertzen dut, ematen duen kontestuagatik errezagoa dela olako taldeketa izatea, baina gehiago da, oi, zuk zure zuzendariekin edo daukazun erlazioa edo, hori euskerazko garapen hori egiteko? Igual, EHU arrazoia izan leike euskera, osea, ikasle euskaldunak formatzen ditulako, eta igual bertan gelditzen baldin bagara, kopuru bat ez dakite uneko zenbat, ba bueno, hor ikasle euskaldun gehiago batu leik ez beste leku batzutan baino. Bai. Baina gero, esango neuke taldian araberakoa dela, eta apur bat ere badagola militantziatik. Bai, bai, nik uste dut baietz. Nik be azkenen komunikazio arlo honetan eta esparru horretan, be bai ikusten dut hori, talde osatzen daben jenti euskaldune bada eta euskaratik ikertu nahi dabela erabakitzen badago orduen bai sortzen da euskarazko ikerkuntza bat, baina egize da ez badago autu bat eta militantzi bat, nik uste dut eta ikusi dut pizkat beste ikerketa talde batzutan badago la jenti euskara ez dabela hainbeste kontrolatzen edo gazteleratik ikertu dabelez beti, ba, gaztelerara jotzeko tendentzi hori. Orduan ni bai uste dela ikerketa taldien arabera be bai eta azkenien autu bat da. Orduan autu horretatik bai ze hor zuk esaten zenun nahi zure lagina, osea euskal nerabeak diala, orduan ulertzen dut horrek berak ere ja bultzatzen zaitula, baino posten nau eta harritzen nau aldeoren zuen aldetik, ni justu Nafarroko Unibertsitaten nau egiten Donostin. Eta gure departamentoa bai dala guztiz internazionala, orduan euskeraz hitz egiten batzukin, gaztelaniaz beste batzukin, inglesez beste batzukin. Nere tutorea badaki euskeraz besteak ez, orduan tutoreekin ere euskeraz edo gaztelaniaz hitz egiten dut, baina nere ikerketa guztia bai adibidez inglesez egiten dutela. Zu hemen euskerarekiko eta gertuago zaude, baina zuek oi, teknologia aldetikan eta bibliografia ia guztia inglesez dago, irakurtzen dan eta idazten da guztia, nik ez ja instintiboki,
aurkezpen bat edo prestatzen imaldi manaiz dokumentazioa gordetzen, inglesez preparatzen dut. Zuek hori ere hola egiten dezue, edo esaten zenutena autopertsonal hortatik euskeraz gordetzen dezue guztia? Da, bueno, nahi nahiko barregarri zaitze jata, ze hartzen dozuz gure kuadernoak eta gure oharrak, eta... Iru izkutza. Azte zare, igual euskeraz gero inglesez, bai, gaztelaniaz, bai, segun nork erakusten dotzun norekin, eta apur bat... Naste porraste, nik jaztakit, oin dela gutxi kanpoan egon naiz, eta nik jaztakit zeizkuntzatan egiten duten zeinekin. Bai, bai, gure kasuen be, bai, azkenen, bueno, ze, hori da, bibliografia lortzeko azkenen jo behar dozu beti, ba, inglesko referentzitara, gaztelerazko referentziak be asko dagoz, baina azkenen, hizkuntza desberdinek gustartzen dozu, eta azkenien, bueno, bai, naste borraste bat izaten da, baina, bai, hori da, azkenien hiru hizkuntzatan egiten dozu lan. Gero igual, ba, hori, lana euskaraz egiten badozue, bibliografia eta referentzi multzo hori hizkuntza desberdinetan dago. Eta nik, bueno, aipatuko nuke zurearekin konparatuta, ez da gizuk, baina guk gure taldean mintzat naiz eta dena euskeraz egin, eta gure datu baseak eta gauza guztiak euskeraz izan. Artikulo bat idazten hasten zarenean zuzenean ingelesez egiten dugu. Eta ez dakit ba, komunikazio zientzietatik, bueno, natur zientzietara horraldea egongo den, ez? Baina, osea, nik bibliografia ingeles sutxez. Jasotzen dut. Osa, gaztelaniaz ez dago gauzaz. Eta igual hau aurrera txoa urtengo da, baina euskeraz bepasatzen jakuna da itza teknikoak diranak ez dira existitzen oraindik euskeraz, eta batzotan topatzozu zure burua zeo zer euskeraz idazten, eta zuk asmatu behar dozu, zuk itzuli behar dozu kontzeptua, ez dakazu jasota inun, eta hori askotan ez tabaidatu izan dugu. Eta hau zelan de montre esaten da, ez? Bai, hor, bai. Topatu zara ez, ba, momentu hortan esaten zu, o inglesezko hitza kako txartean. Bai. Zuzenean erabili eta hori pixkata azaldu, o bestela zerbait asmatu eta... Bai. Aurrera gota komentatzea gindoa zen, baina esan dezuelakota, bai ikusten dutela nik ere, eta ber, zuek eta nola ikusten dezuen, oi? Euskera eta gaztelaniaren artean da on diferentzia nagusia izan daitekeela hori, hiztegi sorrera hori. Azkenen bibliografia bera ere ez dago gazteleraz, baina bai egia dela, seguruna hitz hoiek itzuliak daudela dagoeneko, eta badaukatela ja hiztegi tekniko bat sortuta. Iker Gazte Kongresuaren helburuetako bat ere bada hori, produkzio zientifikoa euskera sortzea hiztegi teknikoria berazten joteko. Bai. Bai, euskeraz, hori, azkenien pasetan dana hori da, azkenien norberak itzuli behar da bezala gauzak, eta gazteleraz bai nik ikusten dut bai dagoela, zelan esan, iztegi gazteleratuago bat. Eta euskeraz ba pizkat hori ba pizkat atzeratzen dagoela, pizkat kostatzen dela errimo, gazteleran errimo hori hartzie. Baina, bueno, nik uste dut hori, bueno, ez... Igual arazo txikienetariko bat dala igual iztegi jena. Azkenean, bueno, azkenean moldatzen gara, ez? Azkenean itzultzen dozuzuk, edo bera hitz hori ingelesez ipintzen dozu, eta gero azalpen bat atzetik, ba, azalduz pixkat zer dan urdun. Bueno. Nik esan behar dut, bai, Eluiarren iztegi za, bai, Elia edo Xuxen eta alako tresnak oso ondo dauzela. Bai. Nik asko erabiltzen ditut, egisa da. Bai. Bakarrik askoz gehiago kostauko jatan, eta askotan sorpresa hartzen dut, baina Eluiarrera soiaz, eta badak hitza itzulita, hitz teknikoa, eta... Agian bada gehiago, ez ezagutza sorrera ez izatearena baino? Ez dakit. Izan daiteketan. Bueno, gero nik uste arloaren arabera ere gauzak oso berriak direnean, ba, teknologiari dagokionak eta horrela, eske ez dira kontzeptu berriak eta normalean ingelesetik sortuak, eta eske ez gaztelaniak, ez euskerak ez ditu oraindik barneratu, ez? Orduan, ba, erabili behar duzu dagoen, bueno, ba, esan duguna, ez? Edo ingelesezko hitz hori, edo moldatu, azaldu, baina, bueno. Oitzuraz normalean lehenengo euskeraz aipatzen dut, baina beti parentesi artean ingelesez, horrela esaten da, eta gero askotan siglak gure kasuan, bai, sigla asko erabiltzen dugu, orduan normalean ingelesezkoak
mantentzen diraz. Eta orduan, ba, euskarazkoa behin esaten duzu, ez? Eta gero aurrera siglekin edo badaus baliabideak. Ikusentzun eskotan ben ikuste dut nahiko onartuta dagoela ingelesesko terminuekin ibiltzia, ze claro, ikusentzun eskotan be egunero dago aldatzen ikusentzun esko mundu. Orduan agertzen dira termino barriziek egunero. Da gauza bat esaten duzu, jo, eta hau zelan, zelan azaldu biot, edo eske azkenen guk be termino hori ulertzeko informazioa bilatu behar dugu, ez dakigu ondo zer esan nahi da ben. Eta askotan ikuste dut hori, komunikazioen eta bai pizkate nahiko onartuta dago la ingelesesko terminoekin ibiltze bai. Orduan, ba bueno. Eta komentatu dezulako zuk euskaraz argitaratzen dezula eta gero inglesera itzultzekoan, orduan, bueno, zure aldetik bai dago, ba nik uste dut zientzi bioteknologia edo naturzientzietan eta STEM izeneko karreratan eta gertatzen den alderrebesko zeo zer, ez? Guk bai gehiago ingelesetik gero euskerara itzuli. Zemuz da alderantzizko lan hori. Da, egize da, nire kasuen nahiko berezize dela. Nik azken nien ez dut asko argitaratu, eta nik argitaratu dutena izen da, taldien bitxartez, bai. Orduen, klaro, taldien bizino hori ja behin euskaratik ikertzen hasti dales, nik ez dut ezagutu beste aldie. Esan nahi, ez naz hasi ingelesetik ikertzen eta gero ba euskaraz bebai ingelesa da euskara uztartzen. Ni euskaratik hasi naz eta ikerketa taldien azkenean euskarazko ikerkuntzatik abiatuta, ba, esan behar dute azkenean ba, nitzako naturala izen dela, ze beste aldetik alderantzizku ez dut ezagutu. Orduan, igual besteik errezago. Miren, zuri botako zu izan zehalako baita ere esan duna agian bizitza pertsonalen euskera erabiltzeko edo, bueno, gaztelera gehiena eta erabiltzen dezuna, ba, bai gurasoekin eta lagun artean eta komentatu dezulako eta esan dezuenakin eta euskera zikartzaren autu pertsonal bat da, nik erabaki dut, gero taldeak ere lagundu dizuela eta komentatu dezu, baina zure erabaki pertsonal bat da, nola eragiten dizu honek kertzeko garaian, taldea erabakitzeko momentuan kontuan izan zenun zerbait da? Bueno, azkenean, bai pertsonalean, osea, bueno, a ber, nola azalduko dut. Bai gazteleratik, osea, esan duzu mezala, ez? Bueno, eta lehen komentatu da mezala, azkenean askotan ohitura kontua da, baina behin ba, zure autua denean alik eta gehienean euskeraz bizitzea, azkenean ezakit, ez? Bai karrera egiterak orduan euskeraz sartzen zara, zure zakit unibertsitateko lagun guztiekin egiten duzu euskeraz, azkenean murgiltzen zara euskal giroan, eta neri zaila gertatzen zaidana da, adibidez, bada, tokatzen zaizunean, zer egiten duzun azaltzea norbaiti, ez? euskeraz, ba, azkenean, nire egunerokotasunean lanean euskeraz egiten duanean, arazorik ez. Bueno, arazoa, esan dezagun kontzeptu aldetik, zer den egiten duzuna beste kontua da. Baina... Itzak ulertzea dituzte, baina bata bestearen atzetik igual zer esan nahi du nain argi ez. Baina, bueno, eta ingelesarekin azkenean, ba, beti kontaktu zuzonen hori daukagunez, ez? Bai bibliografia, bai kongresutan eta horrela. Ba, bueno, ba ere, gai naiz, ez? Ingelesara itzultzeko, baina gaztelera ez azaltzeko zer egiten den. Kontzeptuak eta hitzak eta... Guztiz galduta. Ba ez, leheno... Euskara gaztelania hoi komentatu egun ere, egia da, hau gure kasu pertsonala dela, ez dela nazio maian eta edatua, baina nik ere gaztelera ez dut ezertarako erabili ikertzen, eguneroko elkarrizketetan eta, o bileretan eta kenduta, ze guztia esan bezala inglese ziten deu, eta euskara da autu pertsonal bat, ba ikergazte bezalako eramutan eta erabiltzen deguna. Neri pasazitean, bueno, horreko urtean uste dut izan zela, kongresu baten egon ginen Murtzian, ba, Espainia mailan, Espainia eta Portugal sartzen ziena, eta karo aurkezpena gaztelera zien. Eta, ostras, erronka handiagoa, Eta, bueno, gero izan zara horretza, eta ikusten duzu, ba, kongresuko erdiak katalanak direla eta beraiek egoera berean daudela, orduan, bueno, ba... Azkenean egoera konpartitua da, baina bai egia da, ba, pauso hori ez, euskeratik gaztelera pasatzean, askotan zailagoa dela. Ez dakit dan komplejo kontua edo, ze inglesez,
ez gara natiboak, ez? Eta orokorrean topo iten duzun jentiak inkomunitate zientifikoan, ez dira natiboak. Orduan, mm-hmm. ba bueno, bakoitzak bere onena ematen dau, baina hortxe. Eta gaztelaniakin nik igual badauk atapur bat konplejoa sentitzen naiz baldarra, ez dakit. Eta adibidez, tesia idazten hasten naizenean, eta nik argi dakat izango dela ingelesez eta mm-hmm. euskeraz, baina gaztelaniarik ez dutela sartuko hor, eta hori bai da autopertsonala adibidez. Mm-hmm. Hor, ikerketa barruan ere azkenen lan ezberdin asko daude, bat da dokumentua idaztea, artikuluak ere beste bat dira, eta divulgazio lanak ere eskatzen ditu. Hor, oreka bat ere bilatu daiteke, ez da? Hizkuntza batetik bestera, gauza batzuterako batera bili, ba, internazionalan baldin bada, euskaraz ez duzu publikatuko, evidentemente. Nola ikusten duzu? Zuek ibilizarete, zuk adibidez, aipatu bezulako, eh? Ni teknologia arlotikan eta adibidez, gaztelerazko kongresuak ez ditut ezautzen. Seguro daudela, komentatu duzu Murtziako hau, ez dakit beste arlotan ere berdina gertatzen zaizuen, zen nik euskerazkoa ikusi detelako beti, aktivismo ikuspuntu batetik, ikergazte bezalako txiotesia edo horrelako ekintzak eta, baina bero, gaztelerazko kongresuak, maila nazionalen ibili naizen, o ezagutzen dituten kongresuak ere inglesez egiten dialako orokorrean, ez dakit ingenieritza arloan hola gertatzen da, beste arlo guztitan ere, ikusentzunen ere badaude nazio mailako gaztelerazko kongresuak. Bai, bai, justo gainera, bueno, pasan aurreko urtien egon nintzen Salamankako unibertsitatean baten, kongresu baten, eta han gehien bat gazteleraz izan ziren aurkezpenak, eta egon zan baten bat olan ingeles eskue, eta beste bat portugesez. Uhum. Izen zan, bueno, egon ginen da nokan ez genula ez errulertzen, baina bai, badagoz, ikusentzunezko da nik uste dut gehiago igual gazteleraz badagozela, azkenien ikusentzunezko gaztelerazko komunitatientzako bai, merezidabelako gaztelerazko kongresuek egotie, eta gaztelerazko ikusentzunezko mundurako eta komunikazinorako ondo etorten dalako gaztelerazko kongresuek eta ukitxe, eta Espainia mailako ikerkuntza beba dagolako komunikazio aldetik. Orduan, bai, komunikazioen eta ikusentzuzkatan badagoz gaztelerazkuek, ez dakit, bueno, igual biologia eta bioteknologian eta ingelesa igual nik uste dut dominantia dela, bai. Imaginatzen dut. Guk lehen esten doguz ingleseskoak, beti, bai argitalpenak eta bai kongresuak. Euskeraz ikargazte. Eta gero, divulgazioa hori da nik egiten duten euskeraz. Baina akademia, osea, gure lana dago solotuta produktibitateari, ez da? Eta zenbat argitaratzen dozun. Eta argitaratzen dugun hori ingles ez da, nun baitera iristia nahi baldin badugu. Mm-hmm. Bai, gehitxu nahi dutela ze, behin eta berriz gauz esaten, euskeraz egiten dugula militantzia gatik, baina, eta ez dakit ze sensazio dakazuen zuek, eh? Baina nik azkenen gurtietan badakat sensazio bat, obesten dala bebai euskera zeindako gauzak gero puntuak ematen dituztelako, adibidez lanpoltzetan, unibertsitatean ordezkapenak egiteko edo, igual oker nago, baina plazak ataratzeko eta ere bai euskerak puntuak ematen dauz. Eta ikusten dut, jendea ari dela, ba ez dakit, hortan saiatzen badakitelako gero etekin bat aterako dutela. Ordan ja ez da bakarrik militantzia, bada bebai, bai, ez dakit nire percepzioa bai, dan, edo... Bai, ez dakit beste bai, puntuak emoten da bezalako, ez? Eta azkenien komeni dalako igual, jentiek esaten dago, jo, ba, igual komeni jat euskaraz publikatzea. Ega ateratzea bai, bezala hori da, hori da. Osa, ez nahi dotelako, baina komeni jatelako. Ez que danari atara bihotzau etekin bat azkenian, ez? Bai. Bestela ez... Ez dozu behiten. Bai, nik uste dut ikerkuntzan be euskara, oza, bai ikerkuntzan eta bai bizitzan be bai, eta mundu, lan munduen be bai, euskaraz antzeko sentzazio hori dagola. Euskaraz egin nahi daben jente asko dagola, baina gehiago dagola, komeni jakenak, igual, eitzen dabela euskaraz, eta lan mundura sartzeko be azkenien, zenbatek eitzen dabe ega, lan bat lortzeko, oza, hor badago beste gizarteko parte bat euskara ikasten dabela komeni jakolako eta ikerkuntza me igual badago imaginatzen dut bai komeni kontzeptu hori nola ikusten dezu, o sea, hobekuntza bat da, okerkuntza bat da. Ostras, hori da oso galdera potolu, ez, azkenen ni bai itxenagon master horretan ikusten dugu euskara
segaitzik etzen da euskaraz eta se, o sea, gente, pertsona bakoitzak se helburugaz edo se motivazioagaz egiten dago euskaraz. Uh-huh. Eta euskaraz bizigarinok, ba euskara daukogulako natural eta hori, baina claro, euskaraz bizi estan gentiek segaitzik ikasten dago euskaraz. Bueno, lehenengo ta behin, ba, ikasketak euskaraz dizelako leku askotan Euskal Herrian, baina gero uh-huh. Ba, azkenen euskara badakize, baina gero beuren bizitzara ez da beruten edo uh-huh. ez dauke leku hori. Eta lan mundurako azkenen, claro, exigitzen dales euskara eukitxie, hor segitzen da euskara geuren bizitzen, baina arlo horretan bakarri lan munduen, edo ikerketa munduen, edo horretan bakarrik dauko euskara, euskarak leku euren bizitzetan. Osa, hau da, ez dauke motivazio argirik euskaraz... euskaraz argitaratzeko edo lan eitzeko. Hau da, da komenigarritasun bat edo behar bat inposatu dotzena. Nori ere, ez tezu uste positiboa ere izan daitekela? Azken bai. Finean, beti esan deguna, ez gelditzeko euskara ere gustoz egiten degunen esker bakarrikan. Bai. Azkenen, beti egoten dan eta komentarioa da, zerbitzu publikotan eta lan egiteko euskara eskatzea, ea justua den edo ez. Ba, egia esan, jonek atera duenean gaia, pixkat pentsatzen hasi naiz, eta pixkat ba, ikergazte kongresuan egon ginenean, eske gure artean komentatu genuen, ba, nola euskaldunen, ikertzaile euskaldunen kongresu batean, nola zegoen, ba, jende multzo bat, ez dut orokortuko, baina jende multzo bat, ba, aurkezpena euskeraz egin, ezagizen bat, eta ja, teratzen zirenean ikusten zenuen, beraien artean gaztelera egiten zutela, eta pixkat horrekin ez, ba, gure aldetik, igual bai militantzia edo beste ikuspuntu batetik joaten garen ontzat, ba, pixkat txokantea dena edo ez, mm-hmm. eta gila esan ez neukan hausnarketa hori eginda, baina ba, baliteke ez, edo behartuta bidaltzea ba, beraien ikertaldeko zuzendariek edo la, edo bai beste bigarren... helburu horrekin joan izana. Mm-hmm. Baina, bai, nik garaipen bezala ikusten dute, ez nahi ban ikuspegi negatiboa ekarri nahi. Bat edak, igual ikergaztera doia ez lehenengo aldiz, eta topatzen dabe gustoko inguru bat, jente interesgarria ezagutzen dozu, gainera disiplina artekoa eta izateak, ez dakit, divulgazioak bai badaka bere... puntuan, eri asko gustatzen jata naiz eta akademiatik etorri. Eta ez dakit, ba, igual lehenengo urtean datoz behartuta, baina igual urrengoan nahi dutelako. Eta ez dakit, ez? Bai. Eta, bueno, garai baten bazirudien ikerketa euskaraz egitea etzela posible, ez? Eta, bueno, azkenean alde hortatik, ba, naiz eta behartuta edo izan gero unibertsitatean edo akademian munduan sartzeko, mm-hmm. ba, azkenean behar hori sortzea eta ikusteak ba, euskarak bere pixua eta bere balioa duela, ba... Bai, azkenen beharrezkoa da, ez pixkat puntu horretatik gaztie, ez dakit behartu dan berbie, edo hori, ba, sartzi euskera igual modu inkonstiente baten behar hori sortzeko, eta behar horretatik igual sortzen da komunitate bat, eta gero ja ez dago behar horren beharrik, hau da, esan edo, ja sortu dalako euskara komunitate bat, eta euskarazko komunitate horretan, ba, azkenean jentiek esaten dago, ba, bueno, bitxu, badago euskarazko komunitate bat, orduan nik be euskara zengo dut. Osa, behar hori bida, gero nahi izate hori sortzeko, igual, eta transizio hori sortzeko. Igual, bigarren pauso bat eta sortu behar dela, hau, ikergaztera konbenientzia gatikan eta euskaraz etorrian jentea, baina gero, gaztelera zitzeiten duen taldetxo hori, pixkanaka euskaldutzen juteko, ez da? Hori da. Azkenien sortu inbier direz, komunitate horre sortu inbier direz, gero, hori, euskara hain presente ez daukon pertsona bateri, ba, beste arlo batutan, bere bizitzako beste arlo batutan be euskara sartzeko, eta gero ta naturalago bizitzeko euskara, ez? Ez que danondako ez da... erresa, danok ez dauzkagu inguru euskaldunak eta aukera ikerkuntza euskera hitzeko. Eta nipe, gu igual ez gara oso kostiente, segu de ereduan hasi gara, eta unibertsitatea euskera zein dugu isa osorik, ze osoa ez. Baina, uste dut bebai hor esfortzu handia inzala, ez? Bai, bai. Eta pues, guri tokauko zaigu beste esfortzu bat eitzea. Bai. Bai, azkenen ikerkuntza be euskara asko ikerkuntza be zerotik hasi izan momentu baten, ez? Eta horrek lan hori
oin ikusten da, ikusten direz emaitza batzuk, ba, ikergazte UEUK itzen da bezen gauza desberdinak, eta hor, ba, komunitate bat sortzen doiela, eta pixkanak, bueno, pausu batzuk lortzen direzela, eta irabazten dala, azkenien. Uhum. Bai, pausuak astiro-astiro egin da, baina lorpenakin, ba, bueno, gero eta komunitate hobia dago. Itzuli nahi dut, aurretik aneta komentatzen nahi duen gai batera, ez? Ba, berezeki, ba, agian seguruna nin ere sektorean eta mugaduta, eta zu, Jone, adierazte dituzun komentario batzukin eta esan da, nik bai ikusi detelako ingelesa eta euskera erabilitutela gena, eta bai utzi detela erortzen edo, bai igual, jo, kastelaniaren ia maia berean eta daula, baina bai igual hori dala, arloak eta ni ere, ba, nire nitxotik naizelako atera, mugatu duen zerbait, ez? Ordun jakin nahiko nuke, zenbateraino eragiten duen erreztasunean arloak, sakondu nahiko nuke pixka atortze, bai ikusi dela, bazuk esan dezu, ez? Gazteleraz, argita garbi, errexagoa da, euskara hizkuntza minorizatu bat eta izaten jarraitzen du, bai, zenbateraino uste duzue arloak, gero egia da, badibidez, jo, natu, gaudela bioteknologia natur zientziak, ikusentzun, bagian humanitatetako baten ikuspuntua ere ondo egongo litzateke olako kasu batean, baina zuek zuen arloan eta teorizatuz beste arloetaz eta zenbateraino uste duzue eragiten dula hizkuntzak, gaztelania ere sartuz, inglesa eta gaztelania paka hondi baten sartuz, komentatu egulako teknologietan ari ez gaztelera ez egula erabiltzen publikatzeakoan, baina zuk bai komentatu ezula ikusentzunen gaztelerak, bagia da, ikusentzuneko produkzioa gaztelerazko asko zaundigoa dala euskerazkoa baino, orduan hor bai gaztelerak desente zindar gehiago dula. Bai, ez azkenien ikusentzunezko mundu batek Espainia mailan ikerkuntza bat behar dau, gero ikusentzunezkoetan lan eitzeko, hau da, azkenen ikerkuntza bat behar dalako Espainia mailan zer ikusten dan, zer kontsumitzen dan ikusteko, eta gero ba, ikusentzun munduek, industriak lanak sortzeko. Orduan ikerkuntza bat behar dabe, eta jakinen behar dabe gizartiek zer ikusten daben eta zer kontsumitzen daben, gero eurak lanak sortzeko. Orduan ikerkuntza bat gazteleraz behar da, nik usteot, Espainia mailan, eta horregaitxi dagoela, ba, igual nik presenteago daukotela gaztelerazko ikerkuntza bat nire arlo honetan. Eta kasuen kasu, ba, claro, igual teknologia aldetik edo biologia aldetik, eta nik uste dut dizela, igual, ez dakit, arlo, ez dakit, internazional hauek ez, baina ez dakit zelan esan, kontzeptu igual internazional hauek alda bezala izen zuke, adibidez, doktoretzaren eitzen zagozenak, komeni jatzu inglesez eitiez, igual estatu batuetako batek irakurtzen hau eta ulertu aldau, eta interesetan jako zuetzen zago zena, adibidez, nire arluen, igual estatu batuar bateri ez jako interesetan euskal gaztiek zer kontsumitzen da ben, edo ze ikusentzunezko mota kontsumitzen da euskara. Mm-hmm. Zordun, bai, arluen arabera eta helburuen araberako autu bat ala uste honik. Nire kasuan, bueno, gure ikertaldean, bai egiten dugula oinarrizko ikerkuntza, baina gero ere beste arlo bat daukagun pixka bat kontserbazioari begira dagona, ez? Eta kasu horretan, bueno, orain arte ez zait okurritu, baina egia da, igual gaztelera, bueno, bai gaztelera eta bai euskera tokian tokiko ikerketaren arabera, presentzia gehiago dutela, ez? Adibidez, ba, azkenean kontserbazio planak egiten direnean jakin baruzu ba, espezioaten egoera zein den, ze behar dituen, eta inbeste, bueno, inba gauza, ez? Eta azkenean, horiek, ba, adibidez, Eusko Jaurlaritzari egin behar baldin baiozu proiektu bat, ba, hori euskeraz edo erderaz izango da. Edo, bueno, tokatu zaigu ba, Segovian egonen izana eta hango parke natural bat entzat ikerketa bat egitea. Ba, kontserbazio lan hoiek bai direla gazteleraz, igual aplikatuagoak direla, ez? Bai, ba, begiratu eta pixka bat ba, legislazioa baldera eta behar hoiek erantzutea eta izain beste ba, oinarrizko ikerketa horretara. Mm-hmm. Baina, bueno. Bai, Jone Miren, ulertu izuetenagatik biok daukazu Eusko Jaurlaritzako predok beka? Ez neuke EHUko. EHUko daukazu. Bai, bai. Vale. Vale, hor EHUkoan ez dakit nola dan, baina Eusko Jaurlaritzan... Nik euskarazkoa daukat. Vale, dagoz bi lerro. Ez que Eusko Jaurlaritzan graziosoa da. Ze, elkarrizketa euskera, badakizu? Aukera daukazu euskeraz egiteko itzultzaile batekin. Eta ez dizute bermatzen arloko
aditua izango danik. Orduan nik zuzenean gaztelaniaz ineban ez dakit zuek. Ni Nafarroako naiz eta Eusko Jaurlaritzakoan ez nuen parte hartu. Eusko Jaurlaritzako beka dukat eta bai, korreba bialtzen dizu. Euskeraz egitea erabaki duzu entrevista. Jakin dezazula, tribunala, Madridetik datorrela. Itzultzaileak ez dira espertoak. Alare euskeraz egiten jarraitu nahi duzu. Eta? Eskerrik asko ez, baldintza horietan gaztelera zingo dut. Nik berdin egin eban. Gomendatzu du dotzaten ari esan dotzat gaztelania seiteko, eta okerrez ban hau, txosten guztiak gaztelaniaz bidali genitxun. Eskaera bera, proiektua, ikerketa taldean ezaugarria, bla bla, gaztelaniaz guztia, Eusko Jaurlaritzara. Eta EHU-n berdina. Hori esan behar nizun, EHU-koan, ez dakit, prinsipioz uste dut, esaten dizutela, zuzentzaileak EHU-tik kanpo egongo diren, ez eta ez dakit, Madrilen, edo nora bidaltzen dituzten gauzak zuzentzeko, karo, zuk ez baduzu, zuk egiten, osea, entregatu dezakezu euskeraz eta gazteleraz bermatzeko bueno, militantzia hori eginez, ez, euskeraz horre egon dadin, baina bermatzeko itzultzaile edo itzulpen hori egokia dela, zuk jazu zenean gazteleraz. Ze, bai. Seguro beto daula? Bai. Ze gero bestela uste dute, haiek bialtzen dizutela itzulpena eta aukera daukazu bai, dokumentua? Bai. Hori, memorian. Bai. Ezkenik, euskaraz, gazteleraz bialo ditut, tutoren gatik horra diezenekin euskarazko dokumentuare itzultzen zutenik. Oienekin. Ez nahiz kostientez, lehenengo Eusko Jaurlaritza prestatu genuen, da dana gaztelania zanez, ba, EHU-era asumitzen, igual galdetu behar nuen, baina ez nuen galdetu. Eta gero kuriosoa da, ze puntuatzen dute euskara, bereziki EHU-n gehiago, esango nuke, zuzendariak euskaraz dakien, eta bar. Eusko Jaurlaritzakoan nik esango nuke ez? Ez. Inun ez ala saltzen. Eta gero EHU-k dauzka nire urtean behintzat, 7 beka eman ziren euskarazko tesietarako, eta bestiak izan altziren elebidunak edo osea, aukerazko hizkuntzan. Zu nahia etzea doktoretza eta egiten, honen inguruan zure arloan ezagutzarik edo baduzu? Ba ez honen inguruan ez daukote holan ezagutzarik. Baina egitxe da bainik bintzaten dut antzeko arazo edo antzeko egoera egongo dela. Nik uste dut ez, hizkuntza aldetik askenien, kasu horretan bekak lortzerako orduen nik uste dut antzeko kasu izango dela. Ez dakite, baina nik izango neko baietz. Baina bueno, ondo dago bitxu, nik be holan badakit horren gorako. Bai, Iker Gazte komentatu dugu leno, bai, aurreko Gaia podcastekoa komunitatea zan, eta euskal komunitate hori sortzearena eta, zuek pasata zaudete Iker Gaztetik eta, nola bizitu duzue hori, komunitate hori, zuen komentatu duzuelako bai talde erdaldunak eta, ez dakit azkeneko, uste dut azkeneko bakarrik egontzea atela hiruok? Ni aurreko... Ez aurrekoan ez duela biko dan egon nintzen Baionan ere. Eta aldaketarik ikusi? Baiona, Gasteiz eta urtengoan be bai. Bueno, kanpoan neuan maia bialdun eban lana. Gustoko dut. Orduan, aldaketarik eta ikusi dezue? Komunitatea, euskal komunitatea usortu dezue? Ez dakit zer esan. Nik Iker Gazte baten egon nintzen, Gasteizikuen egon nintzen bakarrik, baina egize da ez nebala ezagutzen, klaro, euskaraz ikertzen daben jendie eta ez neban asko kontrolatzen, ba... Azken ikerketa taldetik eta ba, ez naselako asko urte, baina ba, ikusi neman jo, ba, ostras, azkenen ilusio bat etxen dutzu, hainbeste jente gazte ikusita euskarazko ikerkuntzara bideratuta eta hori, baina ez dakit egite esan evoluzio bat eukidabe, baina nik esango neuko, bai ez, azkenen urtero igual gehitzen doiela, ez? Osea, azkenen kongresua berabe, ez dakit, izena hartzen doiela uste dut, azkenen nahiko kongreso barrize da, orduen, ba, ez dakit. Ez dakit zuek zelan ikusiko zuen. Ba, bueno, ez dakit. Igual pertsepzioa izan dezaket, duela laburteko hortan merezien uste dut izan zela Baionakoa. Orain komentatu dugun talde, gaztelerako talde horiek igual gutxiago zirela. Jente gutxiago ginen igual da, bai, ez? Baionara ino. Bai, igual... Azten joan da, nik uste dut. Bai, azten joan da, eta igual hori hasieran... militantzia hutsa edo zen gauza bat, ba, azten joan da, azkenean bueno, alde positibotik ere, ez? Ba, arlo eta jende gehiagori heldu zaio, eta bueno, horrek eragiten du, ba, bueno,
ba, orain arte komentatu ditugun egoerak, ez? Ikusi duzu diferentziarik tokian tokikoa? Ze, Baiona Gasteiz eta Donosti izan dira azkeneko hiruak, komentatu dezunagatik Donosti nahitu da gaztelera gehien, baino era kurioso ere bada, ze izatez da hiriburu euskaldunena, orduan esan nahi du mugimenduare ondala, horrek ere agian esan nahi du kongresuaren indarra, leheno komentatzen zenuna, jo, ikergazteko publikazio bat eukitzeak balio bat baduela. Bai. Zu izan zera irutan egon dana, nola ikusten duzu? Ezkenengoan ez naiz presentzialki egon, eh? Baina... Jo, ez dakit, nik uste dut positiboa dela, naiz eta bai gaztelania gehiago entzun eta bar, eske pentsatu behar dugu, hori, ezin dela izan euskaldun sarren, euskaldun militanteen kongresu bat, ez? Badago jente asko euskera beste modu baten bizi da bena, eta nik uste dut zilegi dela bebai, eta danok osatu behar dugula komunitate berri hori. Eta agian guztiek ez dake errestasun berdina, pentsatu behar dugu askori ere, igual kosta bingo zaiela aurkezpen bat euskeraz ematea, ez dakit hor lagatzen dut bai aurzen hartzeko. Komunitaterako sarrera, ez? Hori, uste dute zentzu positiboan, ez? Azkuntza hori. Bai. Bai, azkenean ikergazte da euskarazko ikerkuntzan topagunen agusile, ez? Eta nik uste dut azkenean, ba, bueno, ez dakit, doiela oinarritzen, hori, topaketa edo topagune oiko bat, ez dakit, bi urtetik behin eitzen dana, eta ja jendiek buruen daukona, jo, ba, ikergazte, buruen daukola, ja, bizkat, eta hortik, ba, igual, bebai, hori, euskarazko ikerkuntzarako motivazio hori, bebai, ikergaztetik sortu aldala, edo gehitu aldala. Eta gero esango neuke dauka beste komponente positibo bat, bebai, eta da disiplina artekoa. Euskera ez da, eta hori oso ondo dau, baina gero gainera ezagutzen dozu, ba ez dakitzen, niri arkitektura edo ingenieritza eta urrun geratzen zaizkit. Bai. Eta arazoaz, eta modu errez baten jasotzen dozu ba beste lan batzun inguruko informazioa. Bai. Eta euskaraz gainera. Eta euskaraz, orduan bai, emoten dutzu. Bai. Usten oso... Nire sentsazioa da nahiko isolatuta gaudela, ba. Edo ikertaldean, edo ba, gutxi gora bera zure pasilloan da dena jendeakin, eta gutxi gehiago ez. Eta ardun ikustea, bai zure arloko jendea, eta bai beste arlotako ba, jende ezberdina, ez ez egiten dute, ez egoeratan dagoen bakoitza, eta bueno, azkenean harremanak sortzea ere, hori maso. Ikuspegiza zabaldu, bai. Gauzak, beste perspektiba batetikan ikusteko, bai, bai, ze bestela sentitzen zara batzutan, oso... Bai, eta igual lan desberdinak sortzeko, bai, ikerketa hildo igual desberdinak, ez dakit bi disziplina lotzen, ba, lotu eta ez dakit beste ikerkuntza mota bat, euskaraz bai sortu alda, orduan, bai. Hor, justo, jungo nahi zoa, hoi, beste puntara, hau, divulgatiboa, horrekin, hoi, divulgazioakin eta itzengo degula bukaeran, izteko, baina, hau, dala etzaititza ateratzen, disiplina artekoa, eskerrik asko. Uste ez funtzionatuko lukela? Ze agian, hasieran komentatzen genuen iztegi teknikoa eta horrekin, ze, agian bai ere behar oso ondo dago kongresua, baina beste kongresu gehiago edo sor daitezela, nik nire arloan ez dut ezautzen euskerazko kongresu teknikorik, ikusten dezue, uste ez funtzionatuko lukela, ez dago hainbesteko sarea oraindik, arlo zehatzak eta sortzeko, justo komentatzen zenutenekin, iriki beharrean izten. Gurean naturzintzien topaketak existitzen dira, ja da. Ere bi urtean behin egiten dienak, eta, bueno, bai dela komunitate itxiagoa, baina aldi berean ere, ba, zakitz, ba, kongresu hau txikiagoa da, algun terdi bieguneko gozatxo bat, baina ere oso interesgarria da, eta gainera, bueno, izlariak eta kartzen dira, eta oso esperientzia polikia izaten da. Bioteknologian? Nik dana dela orokorregia dela pentsatzen dut. Ointxe egon gara Europako toksinen kongresuan, eta batu gara mundu guztiko ikerlariak, baina danera ginen 180. Eta ingeles ez, pentsatu euskarara ekartzen badugu toksinen... Departamentuko hiruak eta listo. Bai. Agian, bai. Ordan, bueno, claro, hori zehaztearena, osea, eremua edo arloa zehaztu daiteke, baina ez hainbeste, bestela zure ikertaldea eta... Bai, baina berriro be, zelan
produktibitatea dan eskatzen digutena eta egiten dugun hori erabilgarria izatea ez dakiz zer badakiz zer, ba noski, zuk nahi duzu zure arlokoa eta zure antzeko teknikak erabiltzen dituzten pertsonak beraiekin eztabaidatu ahal izateko eta barreta barrez. Nahi, bai, ikusentzun inguruan eta... Ba, bitxu, ez dut aukerarik hori, badago stopak eta desberdinek ikusentzun eskotan, baina nik uste badago zela. Eta egiz eda igual, euskaratik, euskal herrien ikusentzun eskotatik igual badago la pizka komunidade igual. Nahiko, igual, haundile ez tot esango, ze ez gara jente asko, baina bai, nik ustot einaldire zela topak eta desberdinek, eta bai, nik urtik ikustot, bai, arlo bat. Baina, klaro, disziplina desberdinetan egoera desberdine egongo da, hori harri. Egeina, euskal zinemare indarra hartzen eta ari da, bai, azken aldin bai. Irati superprodukzioa daukagu. Bai, bueno, a ber, ondino egoera ez da oso. Bueno, bai, ez dakit, nik uste dut bai doiela pixkate egoera honetan, gaur egungo egoera honetan nazioarteko tzie errezagu da, eta orduan ba, bueno, produzio batzuk indar gehiago hartzen dabe, eta orduan ba, euskal sinema, euskal ikusentzunezkoak ba, gehiago esagutzen direz, baina, bueno, ondino badago nik uste dorre lanketa bat. Bai, eta hori, isten eta juteko, 10 minutu gelditzen zaizkigu, zake horrein dikan eta denbora badago, baina hori da, divulgazio hori eta itzulita. Zain guzti, nahia zu izan zehala, Jone, zu izan zeha komentatu duna, divulgazioa dala bereziki euskaraz egiten dezuna zuk. Nik bai. Hori inguruan zabaldu eta ikusten dezu, uste dezu ateak isten dizkizula divulgazio euskaraz egiteak eta gazteleraz edo inglesez egin beharrean, zuri botatzen dizu, baina gero zuek ere zuen ikuspuntutik eta botako bazen dute? Nik egiten dut divulgazioa euskaraz, bueno, esperantza dakatelako, behintzat egiten duten hori, iritsiko zaiola banere inguruari, ez? Ze askotan, zuk esan duzu lehen, oso zaila da azaltzia egiten duguna. Gure ikerketa benetan zertan datzan, ez? Eta bar, eta orduan, erabakitzen dute euskaraz dibulgatzia, ba, esperantza horrekin behintzat gure komunitate txikiari aiagatuko zaiola zerbait. Baina planteatuz baitare, markatu, dibulgazioa ikuspuntu, erabilgarritasun batetik. Zuk ere etekin bat ateratzeko dibulgazio hortatikan. Azkenen, badakigu, ikerketak eta finantziatzen diala, momentuan balioa ematen zaion edo ez ikusita. Orduan, dibulgazioa bai dala erramienta oso potente bat, zure lana herriak beharrezko ikusteko, eta orduan horrek eramaten du, finantziaketa badaukan edo ez. Europak, Eusko Jaurlaritzak adibidez bere bekan, dauka orokorra eta espezifikoa. Eta espezifikoa aldatzen doa, momentuan garrantzitsua konsideratzen dituzten gaiekin. Oain uste, ordenagailu kuantikoen ingurun, eta hor ere badaola, medikuntza eta hor sartuta eta ibiltzen dira. Bai, guzti izan duzen. Ikuspuntu hortatikan ere, berez, gazteleraz egitea ere, erakargarrikoa izango litzateke ministerioko beketara eta iristeko. Bai, baina lan hartu behar duzu. Baina bai, ados nago esan duzunakin, eta komunikabideetan egotiak laguntzen daun nik uste zentzu horretan. Ez, izena ezaguna itzen baldin bada, gero errazau bada. Bai, bueno, nik uste garrantzitsua dela ere, tokian tokikoa ez gizarte iratzea, ez? Ez dure ikertaldearen o ikerketaren araberako izango da, baina guk adibidez, Xaguzarren historiekin badakizueko bida gora eta bera da. Eta guri asko gertatzen zaigu, agertzen zaizu norbait, eta bai, eske baserrian dauzka dezakizei Xaguzar, eta zegin dezaket, eta zer ezin dezaket egin, eta horako gauzak, baina, bueno, gero esperientzia politiak ere badaude, balioa emateko daukagunari, eta adibidez, gu lanean egon ginen Balmasedan, bertako elizan Xaguzarren kolonia oso handi bat dago, ongi kontserbatua, bere garaian apaizak interesatuta zagolako. Eta horri esker jarraitzen dugu urtero eta behiratzen eta jarripena egiten, eta azkeneko urtean egia esan apaizekin asko kontaktatzea tokatzen ari zait. Eta apaizak eskatu zigun, mesedez egiteko panelen bat, edo zerbait herritarrei helarazteko, ez, informazioa, eta, bueno, azkenean olako gauzak, nahiz eta oso lokalak izan, batzutan garrantzitsua dira, ez, nahiz eta
ba, etekin ikuspegi horrekin ez egin. Eta hortarako, ba, euskara, bueno, kasu honetan, Balmasedan, bi hizkuntzak gaztelera eta euskara erabilia genuen, baina, ba, uste dut, bertako hizkuntzan, bertako errealitatea azaltzea beharrezkoa dela. Zuk nahia, agian zure kasua justo alderantzizkoa da, bertako ikerketa bat eginik? Ba, nik uste dut bai, guruk etxen dugun, bueno, ni egonitzen ikerketa taldien, proiektu jakin baten egonitzen lanien, eta proiektu hori oso oso bideratuta egon zan, EITB entzako, lan etxen gendun ikastetxien zako, eta guk sortzen gendun ikerkuntza, ikerkuntza mundurako baino gehiago zan, ikastetxientzako, eskuntzarako, edabidientzako, eta olako datuek lortzen gendu zen, ze azkenean etxen genduna zan, aztertu, ba, zer gaztek eta zerri ikusten da ben. Eta orduan, nik uste dut, gure aldetik euskaraz sortzie ikerkuntza horrek etekin jaundile, eta onura handiku esala komunitatientzako, eta bai, hori ikastetxiek eta gure ikerketak hartzen bezen eta baztertzen ben egoera eurek ikastetxe moduen lan eitzeko eta gaztiek bueno, gaztiek esteko eta hezkuntza hobe bat emoteko eta gauza desberdinak ikusteko. Orduan, gure ikerkuntza arlo horretan ba, nahiko bideratuta egon zan, ba, ikerkuntzatik kanpo esango neuko, bai, ikerkuntzan be bai, baina hori beste erakunde edo beste komunitate batzuntzako bai. Orduan, bueno, bai, ez dakit. Eta azkeneko, hola, ideia edo botatzea gatikan eta nola ikusten dezue euneko tan itzein da, o denboran itzein da, ikusten dezuen bezala, ez? Ikerketa guzti hauek benetan, euskaraz ikertzea benetan produktiboa izatea pertsonarentzako. Ikusten dezue zuen arloan, ba, hoi seguruna arloka ezberdintasun handik eta egongo dira batetik bestera, nola ikusten dezu, gertu dago 150-150 batera iristea, benetan etekina ematea euskerak, edo puntuak eta komentatzen genitunen da 100 puntutikan bat? Puf, ez dakit zer esan. Ez dakit egiz esan. Nik uste dute ez dago dela hainbeste esagutza bez esateko portzentaje da, baina... Zemak ilodiek. Bai, nirik guztauko jaten... Badakito in nahiko, ez dakit, baikorra izeti edala, baina niri gustako jaten, ba... Komentatu dezuenan gatikan, ni bastante baikor, gertitu bai, nahi bai, zegia bai. Esan. Baina ez dakit, nik nahi dut pentsau, euskarazko ikerkuntza, azkenien, lekue irabazten doiela, apurka, baina badoela irabazten, euskara gizartien irabazten doien moduen, orduan ez dakit, 50-50 izango genduke edo ez dakit zuek zelan. Ikusten duzu. Nik uste ere dela pixka bat zen zure helburuak zintzu dien, ez? Begira bali mazaude nazioartera, ba, segurenik euskarak egiteak maztizu aportatuko ez errez, ez? Bueno, pertsonalki nabain noski, baina esan dezagon etekin aldetik, ez? Baina, ba, akademian gelitu nahi baldin baduzu Euskal Herrian, edo Euskal Herrian jarraitu nahi baldin baduzu, nik uste zenbakiak ez dakit, baina ba, gustatuko litzaidake balantza euskararen alde sortzea, ez? Bai. Mereziki unibertsitate arloan, eta bar, ez dakit. Bai, eta bermatzia be bai euskarazko irakaskuntza eta ikaskuntza duin bat, ze, bueno, bagoiaz, bidian gauz, baina egia da oraindik an gauza asko gaztelania ezin behar izaten ditugula, ez dagoelako euskarazko eskaintzarik. Bai. Esaten danen euskaraz eskaintzen dela karrera, osoa karrera euskaraz izateko. Ez da egia, gure kasuan behintzat, agian biologia bai. Gure kasuan, bueno, ia guztiz. Bigarren maian ja hasi ginen gaztelaniazkoak izaten. Uste dut, hobetu dalago era, gero eta eskaintza zabalagoa dagoela. Beha, nik uste dut bai euskarak, azkenien palmadatxu bat emon bihar jakola euskarari bai, ze azkenien oso ikerkuntza mundu euskaraz oso gaztie da. Eta lortu dana nik uste dut, nahiko esanguratzu edala eta aipatu bihar dala, lortu dana ez da larreza, ze beste hizkuntza gutxitu gehienetan ez dago euskaraz dagoen ikerkuntza sare hori edo komunitate hori, ez? Eta euskaraz nipentzen dut,
bebai, bori, ez dakit, erakunden aldetik, unibertsitateen aldetik, eta gaurlaritzan aldetik, eta hori, euskarari pixkat bultzada gehitxua bemon eskero, bai, balantza aldala, euskararen aldera epini, aldala. Horretarako, ba, hori, aldarrekatu, mierda, ez? Bai, eta geure buruak zoriondu bebai, esan dozu bezala. Segitza da, existitzen da ikerkuntza euskeraz, eta ikerkuntza ona gainera, Eluia Arraldizkariza hor dago, ez? Gure kasuan Ekaiak uste dut urtean bi ale edo ateratzen ditzula, Ikergazte bi urtean behin, jolin, lorpenak dira, ez? Eta hori gure alde. Ba, osondo, mi esker, asko ikasi, plazer bat izan da. Baina guztu dut euskal komunitateak eta baditula hainbat puntu ikusteko eta planteatzeko, Eusko Jaurlaritzari egur pixkaten mandiogu baita, beti ondo datorrela. Bueno. Eta hori, os sorte ona espero dizuet, zuen ibilbidean, espero dut podcast honek doktoretza egiteko asmoren bat omatu mazenun ezkendu izana. Bueno, hor dago, beti, aukera horre goten da beti. Eta hori, ba, espero dutea, ziur nago, a ber, beste bide batzutan eta beste komunitate batzutan eta elkarri ikusten degun. Mila esker baita ere, beste aldean zaudeten hoi, gaurko zenben utziko dugu. Urrengo gaia zaintzarena izango da eta bertan egongo zaretela espero dugu. Mila esker denoi eta ondo izan. Eskerrik asko.